eta irakurri egingo dizuet. Pepillo atorrantea, bi puntu. Beldurrezko argazki lehiaketa antolatu dugu, puntu. Baina lasai, koma. Zu ezin zara aurkeztu, puntu. Zuk ez duzu beldurrik ematen, puntu. Zu barregarria zara, puntu eta kabo. Ni barregarria? Agiri nazionalerako argazkia eskatu didate. Hau Palogroño eta bimba, Doña Muño. Arratsaldeon, dama agurgarria. Arratsaldeon, gazte kaballerosoa. Mira, gaztea ez, baina kaballerosoa bai. Oso kaballerosoa. Oh. Ni nor naizen jakin nahiko duzu, noski? Oh, noski, edergalantori. Ni argazkilari profesionala nauzu. Oh. Txirrik, klik, zure erretratua, xik. Oh, xik! Hori xe behar dut hain zuzen, argazkilaria! Ah, bai, bai. Ba. Jartzaite hor, meserez. Ez. Hobeto jartzaite hemen. Ez, lekua proposatu batu behar du, ea. Kitxo. Bai. Ateratzen dugun lekuan, zu beti aterako da zure aurpegi liraina. Jarri hor, mesedez. Bat, bi, iru. Oh, ale. Erakutsiko dirazu argazki eder hori. Bere ala. Barkatu nire atrebentzia, dama naskagarria. Zer? Sekulako moko genia daukazula iruditzen zain, eh? Zer? Ni argazkilari famatua naiz, eh? Mirrirekin, denasikin. Oh, beraz, zuk aterako nauzu, nigan dagoen ederritasun guztia. Ez da lasaia izango. Ateratzeko askorik ez dago eta... Beno, ba, nora nahi duzu jartzea, horrela? Edo, egon pixka bat, horrela? Egia esan da, astronauta itxura ikusten dizute. Ja,
Altxa besua! Altxanka! Zikoina ematen duzu horrela. Azten du burua batera eta bestira. Aterako dira zu argazkia bingoz! Argazkia, argazkia... Bat, bi, iru! Ea! Erakutsiko dira zu argazkia derrori! Argazkia, noizki, bai. Argazkia, ba! Aterako dira zu argazkia. Orain, erakutsi da zu argazkia. Hor! Ave Maria Purissima! Artzaitzak urra ematen dut. Ara, politagoa egon nahi dut. Politagoa! Oh! Argazki politagoa! Argazki definitiboa!
Ai, ai, pikutara agiria eta pikutara argazkiak. Kuku, doña moño, eta kukurruku lagurainia. Karabineri naiz, polizia zorrotza. Eta hauek dira nire aginduak. Bat! Debekatuta dago, debekatuta nire pirata banderari barre egitea. Oso debekatuta dago, nire basurde banderari barre egitea. Arr! Oso, debekatuta dago, nire armarriari errespetua galtzea. Arr! Batez ere, oso! Debekatuta dago, pintxo kantu naskagarri hori kantatzea! Yeah! Pintxo!
Aizu, señora, ni mirri naiz! Eta, ni kaku karabinari! Nola? Karabana bat daukazula? Ez, txotxolo! Uelan! Ondo, txibiriton! Alde xaurretik, amnistia dutago! Zer, kokolo, pitorreoan? Ez. Eurak bai, baina ni ez. Eta ikus dezazun, nolako errespetoa diodan zure autoritateari, karabinero jauna, kantu polit bat eskainiko dizut. Hori, kantu kainero bat entzun nahi dut, kantu gogorra eta zorrotza. Zuago bat nahi duzu akaso, ez da? Bai, zorrotza! Ja. Tira bat, gogorra eta zorrotza nahi duzu orduan. Tira bat, entzun, ea. Pintxo, gure txakurra dana. Pintxo, bere izena du. Pintxo, gure txakurra dana. Pintxo, bere izena du. Atxilotuta zaude! Kalabozora! Barrura! Geldi hor. Kalabozo hau oso zikina dago. Eta nire kategoriako estudioso batek zerbait hobeagoa merezi du, eh? Zikina dagoela, baina, no, zikina. Danak arbituta dago eta nuga zikina kalabozo katea. Eta sentitzen dut, baina ezin dut kalabozoan gelditu Jan Arixelar jaunaren hitzaldi bat entzutera joan behar dut. Iupa! Ez, lagundu hemendik irteten, ia esan irekin, kaku askatu, lagundu! Kokolon, atera ordi! Ondo? Orain bai! Baina ondo bakarrik, edo ondo-ondo? Ondo-ondo! Estupendamente, orduan! Estupendamente! Estupendamente! Hori, bai! Orduan, horren ondo bali masaude. Ea,
segatik izera hemen makurtzen. Belauniko horrein. Belauniko? Bai. Bai, oso reza da. Belauniko. Eta orain makurketa osoa. Oh, makurtu. Noski. Mirri kauoi bere saldi gainea. Traidore zikina. Ei, ni naiz traidorea, eh? Kolaborazionista xamarra agian bai. Baina traidorea ese ni pentsar. Barrura! Inbarkatu, baina ez dakit oso garbi zer egin behar den. Horra xartzeko. Oh, ez dauka komplikaziorik. Pasatu barrura poliki-poliki. Eta hemen itxaron, norbaikatea itxi arte. Miriskatuta dago. Orduan, atea itxiko dizut eta listo. Agur, Singapur! Txintxaren kapitulu berria ikustera noa! Bigarren ez ez, atera ni hemen dilagundu deno! Kaku askatu! Kaku askatu! Kaku askatu! Eda! Txiribiton, lagundu txiribiton. Bai, txiribiton. Ateratzen hausunean kalabozoan sartuko zaitut. Banderak bota dituzte, eta bi aldiz kalabozoan sartu naute, baina gauza bat esango dizuet. Hemen, hemen inork ez du gehiago kantatuko pintxo-pintxo abestin azkagarri hori. Ez duz! Pintxo-pintxo gure txakurra da da. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitut. Zato zaldi gainean eramango zaitut. Bimbilin bon bolon, bimbilin bolon bolonia. Bimbilin bon bolon, bimbilin bolon bolonia. Nire maitea nik zuretzat. Sorta bat badaukat. Erdi-erdia emango dixu, beste erdia niretzat. Ene txiki, ene polit, ene maite zaitut. Zato zaldi gainean eramango zaitut.
pixka bat nahi, eh? Tira, emango diat, baina txiki-txikia, eh? Bi txantxo! Pasuan garaia, txirito! Iotzeneko morrosko aigero! Kuadro badela? Eta txirri kanpo la roxaren zat dela? Ariato! Sulfuratu egin auk, sulfuratu egin auk. Eskerra gaitxue. Txiribiton, konpontzale! Listo, iztu gexerna baitzen, eh? Txirri, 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 txirri. Txiribiton, zer jarri diok txirrikolari? Doble ikusten diat? Bi direla? Eta hi nola dakik bi direla, eh? Argia! Batek illa saukak eta besteak ez! Misterio argitu diat! Mirri eta Txiribiton, opari hori niri bidali didate Versailesko jauregitik. Txiribiton eta Mirri, opari hori niri bidali didate Versaileseko jauregitik. Jopina, Txiribiton, ez titia beristen! Baxakiat, batek illa daukala eta besteak ez, baina opari bakarra diagu, Opari bakarra? Entzun, nola errezitatzen ditudan nire olerkiak. Nire bihotzeko azukreko eskorra. Nire bizitzaren motorra, zuzara ederra eta jatorra, maite zaitut, guztita eta lehorra. Aditu, aditu nire irakurtaldia. Ni erlea eta zu eztia. Ni ahotsa eta zu abestia.
ni polita eta zu ez dia. Zurekin pasako nuke bizitza guztia. Berdinketa! Xoxomikote galantak ditu biak. Baiet, txiribiton, basakia, basakia gu, batek hilea da saukak, eta bestek esaukak hilerik. Baina, opari bakarra saukegu, eta pitxirri, ulertzen, nori emango diogu bada. Ideia ona, hori xe, dantza erdikuloena egiten duen ari emango xeago. Kaprome, dantza, musika! Honek ez du argitzen. Ea, musika etnikoagoa, mesedez! Ea, Eusko Labela duen musika! Txibiton, impiusiblea duk bi ortera guen artien erabakitzea. Impiusiblea. Txibiton, iso! Basakiagu, batekilea eta bezakilerik ez! Basakiagu! Azken aukera, bien artien erabakitzeko. Ea, entzun ondo galdera. Zein da, birri eta txiribitonentzat, dagoen euskal abestirik gogaikarriena! Badakit! Bizkaia maite, atzo goizean itu... Ez jauna erantzun okerra! Gezurra ematen badu ere, ez da hori. Bigarren aukera! Badakit! Nunago zein larretan ez. Ure pele... Utz bikoitza! Ea, azken aukera, zein da birri eta txibitoren zat, euskal abestiriko gaikarriena, aspergarriena! Badakit. Naiz da Euskal Herriko kanturik politenetako bat izan, mirri eta txiribitonek gorroto dute. Xori erre zinula idan da kantari, zeren goitian beti nahikua jana. Oso abesti ederra, ja Michel Bedasagarri kantatzen duenean. Eta izugarri hortera, txirri kantatzen duenean. Beraz, oparia niretzat dela argi geratu da. Eta garaipena nirea izan denez, garaipen txoau, eskeni nahi nioke, gure Amona Martxelo ni! Eta eskeni nahi diot baita ere, gure Felipe Trenari! Eta Tortolika hegazkinari, nola ez? Eta Pintxo Zakurrari! Kris! Eta kras! Tira! Baina zer dau? Arte postmodernoa. Arte
beste postmoder... Baina, ze arraio egin diozue gure arbaso txirrilizari, eh? Zer egin diozue? Eta zer gaitik izabordu beharen, berarentzat? Nik iregeiago daukat? Txiriton, ikusten duk zertatu den eskenean? Oh. Biak matxinatu zaizkiguk, eh? Batek, ez du ondo ikusten, egindako moldaketa. Ez da bestiak ez dik eskutsi joan nahi, zerbait asmatu barko diagun. Ireia bikaina, txiribito! Ederki ba! Bai, bi, eta iru! Hor daukazue, arbasoen emaitzaren banaketa ekitatiboa! Eta hemendik aurrea, zuek hor konpon! Txirri Junior, nire adizki dauek zapaburu hutsak dituk motel. Zapaburu hutsak. Kulturizidak! Bosta xola, senyor. Hemen gure Tolosako lagunekin margotuko dugu Picassoren Gernika. Eta kitxo! Eta kitxo! Iepa! Ai, astu zait, ze buru txarra dudan dena asten zait. Ai, astu zait, ai, astu zait, ze buru txarra dudan dena asten zait. Ai, ero itxai, ai, ze baldarra naixen, dena erortzen xai. Ai, ero nizai, ai, ero nizai, ai, ze baldarra naixen, dena erortzen zai. Chiquinto shai, ay chiquinto shai, ay llena racha na shen, de na chiquinto shai, ay chiquinto shai, ay chiquinto shai, ay llena racha na shen, de na chiquinto shai. Ay, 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 ay.
tribunal goitia naiz eta azterketa ikaragarriak egiten ditut. Geology, astrology, sofrology, salchichology. Examinak egiteko irrikaz nago. Noraisi, Mr. Bean? No, I'm Joe Tribunal Goitia. Baina gusto baduzue, Don Pepito eta Kito. Azterketa zorrotzak eta ikaragarriak egiten ditu. Oh, azterketak. Geologia, adibidez? Yes. Astrologia, adibidez, adibidez? Yes, yes. Eta sofrologia, adibidez, adibidez, adibidez? Yes, yes, yes! Hori, hori, eta saltxitxologia? Of course, saltxitxologia nire espezialitatea da! Zorionekoa barazu, niri azterketak izugarri gustatzen zaizkit. Ba, sori txarreko hain, guri examinek esaizkigu, bitori gustatzen! Don Pepito, niretzat musika azterketa egitea, parte hartzea, ohore handi bat izango litzateke niretzat. Oh, wonderful, wonderful! Baina ze horretik piskola biz txiki bat hartu behar dut. Ah, bai. Badakizu, insert coin! Bai, pixka bat, musika azterketa bat daukat orain txe bertan. Nik lagunduko dizut! Segi horratzean utzi ditu da, jantziak probatzera! Bai, segi! Jogu naiz! Bai, zoaz! Segi! Barrura! Ikusiko duzu, eh? Guapo, guapo aterako da, bai, bai! Guapo, guapo, guapo! Elegante, elegante! Oso elegante! Ui, eta batez ere? Dotore, dotore, dotore! Horrela, lirain! Lirain! Bai? Graciana! Bai? Seguru zaude jantzi hau aproposa dela? Bai, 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 bai. Lotsa pixka bat ematen dit. Ez. Tira, aterako naiz orduan? Bai, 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 aurrera, aurrera! Aterako naiz, baina ez dezela inor barrerik egin, eh? Azterketa oso garantzitsua da eta. Canta y no llores, porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegra el cielito lindo los corazones. Oh my God! Tolosako inauterietara zoaz, Pantxo Bila. Ez, nire burua pixka bat atondu dut, ba, itxura hobeagoa izateko. Terrible, terrible! Nik abeslari euskaldun peto-petoa behar dut. Fededuna, lege zaharra beteko duena. Beste norbait egin beharko diot azterketa! Eh.
Kontxo, suspensio goitia! Horaindik hemen, eh? Yes! Mota guztietako azterketak egiten ditut. Trigonometria, laringolometria, kilometrometria, mota guztietakoak! Eta txorongometria azterketak adibidez? Yes! Eta txotxolometria esaminak adibidez? Yes! Hori, esan diago lehenago, guri esaminak ez zaizkigula gustatzen. A fastidiarse, eh? Txotxolometria azterketa, txotxolo musuzuriari egin beharko dio. Don Pepito, posible izango alda niri beste aukera bat ematea eta musika azterketa egitea? Perfect! Kolaborazionista galanta zara. Baina azterketa egin aurretik, nik beste mokadutxo bat hartu behar dut. Bai, beste aukera bat. Bai, Graziana, bai. Eta begira, azterketa hau gainditzen ez badut, kalabazak emango dizkidate. Ai. Aldatu bai txura erdiklori. Bai. Zartzaite panelaren atzean, eta ea oraingoan, mozorro beha aukeratzen duzen. Sartuko nahi? Bai, sartu. Sartu, txerri. Ea oraingoan asmatzen duen. Ikusiko duzu, eh? Potxolo, aterako da, bai horrela. Potxolo. Potxoko, bai? Eta batez ere, bai. Moderno. Ikusiko duzu, Moderno itzuliko da. Pompuxo. Bai, gazte. Graziana! Bai. Seguro altzaude, itxura honekin ez diratela barrerik egingo? Ez, lasai, ez duzate barrerik egingo? Eta seguro ez dudala suspendituko? Ez! Ez dirate suspenso jarriko? Ke ba! Aurpegi emango dut orduan? Bai! Beno, aterako naiz? Baina badakizu ez dezela inor barrerik egin, eh? Bomba! Sensual! Un movimiento sensual! Sensual! Un movimiento muy sexy! Sexy! Un movimiento muy sexy! Sexy! Ya que se viene el africano con el baile que es una! Bomba! Para bailar esto es una! Bomba! Para gozar esto es una! Bomba! Para menear esto es una! Bomba! Y las mujeres lo bailan así! Sensual. Un movimiento sensual. Sensual. Un movimiento muy sexy. Sexy. Un movimiento muy sexy. Sexy. Y aquí se viene el africano con el baile que es una. Badakit ez dela oso jantzia proposa, baina ez zegoen beste aukerarik. Kin Afrika ez da euskaldun petoa, ez da fededuna, ez du legen zarra betetzen. Etorri ona, artista. Etorri. Begira, Maria Jesus. Ha ha ha!
Come on, kalabaza ez, kalabazon! Yes, yes, yes! Ae, jo tribunal goitean aiz eta azterketa ikaragarria prestatzen ditut. Somorrostologiakoak, mugiologiakoak, bai. Badakit ez zaizkizula azterketa gustatzen, baina nori egingo diot beste azterketa, eh? Nori! Ara, ba, ni itxena izu esatea. Horrela, abeslari euskaldun peto-petoa, bakarra ezagutzen dut, fededuna, otartekoa behintzat izugarrizko debozioa baitie, eta lege xarra errespetatzen duena. Eh? Afari legea behintzat aharki betetzen du, eh? Txiribiton, Pantojón! Como una ola, tu amor llegó a mi vida. Como una ola de fuego y de caricias, de espuma blanca y rumor de caracolas. Como una ola, y yo quedé prendida a tu tormenta. Perdí el timón sin darme apenas cuenta. Como una ola. Amor creció como una ola. Sí, bai. Basakiaguk, ez dugula abesti euskaldune egin. Basakiaguk, ez garela peto-petoak. Baina izugarri gustora geratu gaitok, txiton? Como una ola que le tuve yo. Como una ola, tu amor llegó a mi vida. Como una ola de fuego y de caricias, de espuma blanca y rumor de caracolas. Como una ola. Unbelievable! Euskal Herrian ezin da ta juzko ezertxo ere egin. Bai, froen lai. Amaitu dira behingoz, azterketa aspergarriak! Eta alabazan, eta ez bazan, zehar dadila kalabazan. Eta atera dadila, Lizarrako plazan! Bai hori ze, Txiribiton! Ba, bi, iru, lau, eta bo! Txiribiton parrat! Bi! Mirri, bi, urri! Txirri vampiru! La! Sardinha bacala! Bati iru lauta bost, mirri zerbitan bost, bost lau iru ita bat, txirri bito parra. Elastikoa jantzi, kirola egiteko, besoa gora saltatartean, astinduan.
bost. Bost lau iru eta bat, txiribito barra. Mesedez, mesedez, ez onatu Ennio Morriconeren doinu zoragarri hau, eh? Ertio Macarrone, nor da hori? Ertio Macarrone, Ennio Morricone, mirri, Ennio Morricone da entzuten ari garen doinu zoragarri honen egilea. Hau, filma ezagun famatu baten doinua da. Zintzoa, itxusia eta gaiztoa du titulutzat. Oh, haxe kuadrilla, zintzoa, itxusia eta gaiztoa. Hori da. Eta nor da zein? Ni txintxoa, noski, ni txintxoa. Bai, txintxo baiz, ni gaiztoa, noski. Beraz, txiribito. Sentitzen dut, txiribito, baina iaiz itxusiena. Itxusiena. Eta eixo eni hemen zer eginean, ba, aspertzen hasitan dago, agian duelo bat egingo bagenu, divertitzeko? Bai, baina duelo bat egiteko, mirri, etxai bat behar da, eta guk ez dugu areri horik? Agian agertuko du nonbait gaizkile voluntario bat? Yipia ho, yipia he, yipia ho, yipia he. Ni makaku naiz, tipo gogorra, eta nire musika ere da gogorra. Emo iztasuz musutxue, maitie, hartu isu, guztize, ero aixo, isu, forastero! Musutxu bat nahi aduzun! Nik musutxuak gorrotatu egiten ditut. Ni tipo gogorra naiz, eta atzegin dudan musika ere, gogorra da! Hortxe duzu pandangua, geure guztukua, hortxe duzu pandangua, geure guztukua. Ja, aski da! Plix, plax. Maraka jauna, ni txirri txintxoa naiz. Maraka ez, makaku naiz. Tipo gogorra. Aixu, makako jauna, mani mirri gaiztoa naiz. Eta hau, txiribiton, bai, txiribiton, txiribiton, itxusia. Iso, egarria daukat. Kantinera, edari bat, bizkor. Ze arraio da hau? Behi esnea, Euskal Labelaz. Behi esnea? Jai! Kantinerita beste dari bat! Muztio natural naturala! Muztioa? Bai! Primorosa, beste dari bat askar batean.
Txirrikola? Ala! Aizu, aizu, jakin aldeiteke zuze arraio nahi duzun, eh? Ne, tipo gogorra naiz, eta edari gogorra da nahi dut. Friskia adibidez. Kandinerina, friskia bizkor batean! Friskia. Friskia. Sentitzen dut, baina friskia oso txarra da osasunaren zat. Ba, pikutara, osasuna, ala Madrid, ala Madrid, ala Madrid! Ni, tipo gogorra naiz, eta nire musika ere da gogorra! Aski da! Akabo! Hemen ez dago laurontzako lekurik. Beraz, duelu gaiztoa egingo dugu. Duelu gaiztoa? Orduan gaiztoa bada, mirri gaiztoak irabaziko du seguro! Tira ba, dueloa! Ja, eta arain dueloa egingo dugu, bakizue! Batetik amarrera kontatu behar da, hasi kontatzen! Bat, bi, iru, lau, bost, zei, zazpi, Opera, duelu kaskarra indegu ba, eh? Kaskarra ez, patetikoa! Kakusain, kakusaina da, hau, kakusaina, kakusaina da! Seguro. Aizu, makaku. Bai. Beste duelo bat egingo dugu, baina orain bizkarra emanda egingo dugu. Honela gogorragoa izango da, eh? Konforme. Zerbait gogorra egiteko gogoa daukat. Ea ba, bizkarra emana. Hasi kontatzen. Ba! Bi, iru, lau, bost, sei. Ba! Ai, bala! Baina, ez! Desagertu egin dira! Beraz, nik irabazi dut duelua! Ba! Ba! Izango naiz hemengo xerif nagusia. Eta bakar bakarrik musika gogorra entzungo dugu. Eta batez ere, debekatuta egongo da pintxo-pintxo dantzerako lerdokeria kantatzea. Berez, eutzi ez eskoari barrez eta negarrez. Bai, bai, bai ezkoa non nahi, jarraituko dut teman kontrakorik ez dut nahi. Ez da txarra berez,
eutxi ez eskoari barrez eta negarrez. Adiskideok, Euskal Herrian arazo larri bat daukagu. Big problem. Hiru gonbidapen iritsi dira, gure enbaxadore famatuenak Txorongo Mondongo Errepublikara eramateko. One, two, three invitation. Baguk hiru perla eramango ditugu. Txirri mirri eta txiribiton. Tira, ba gaizki hasi gara. Nik hiru enbaxadore eskatu ditut eta ez sei. Baxe hori honeko bai, baten ordez bi, ba bi hiru eta ba bi eta hiru. Iopi! Eta ez, iru gehiru, sei dira. Bat, bi, iru, lau, bost eta sei. Hemen sei paiazo daude, eta nik iru eskatu ditut. Iru! Orduan, bat, bi eta iru! Juniorra joango gara Txorongo Mondongora! Iupi! Epa! Uste apalean, seniorrak hobeto prestatuak gaude. Beraz, hortaz, gu joango gara Txorongo Mondongora. Amen! Naikoa da! Garrantzitsua da, oso garrantzitsua da, frikarrekin ondo konpontzea. Eta horretarako gure enbaxadoreriko nenak eraman behar ditugu. Estudio zoenak. Zuek ez dakizue non dagoen Txorongo Mondongo. Tururu! Lupi! Bai, baina zuek ez dakizue pelipetrenak gidatzen, eta guk bai. Tururu, tururu. Junior, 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 junior. Benetakoa, jatorrizkoa, primigenioa! Eta zuek? Ez. A fastidiarse! Elefanteak larroxak dira eta gora Euskadi tronpalari! Iaupa! Junior, Junior, Junior.
aski da, aski da. Horrela ez goa zinora. Taktik aldatuko dugu. Enbaxadoreak hobeto kantatzen dutenak izango dira. Ze, orain txatxukeriren bat kantatu beharko duzu ez, ta? Hautxo txikia zehaskan dago, zisa egin du palmelea. Eta kaka ere bai! Nahiago dugu, eh? Txatxukeriak abestu, Matusalenen garaiko turradak baino. Hori, hori, txori erre sinola, kantan askante hori. Tontakeri hau epaitzea, ni banoa, eta hor konpon, Jose Ramon. Sartze galanta egin dugu, eh? Bidei gabe gelditu betiuk, akabo. Bai, hiru txartel genituen, sei gara, begira, hobeto denak elkarrekin, egon denak banatuta egotea baino. Nik egia esan da, eneukan txorongo mondongora ibateko gogoan didik, eh? Afrika oso maite dut, eh? Baina seguru eskualde hortan, izen horrekin, usain txarra dagoela. Eta gainera, hobe dugu denok santurtzin geratzea eta festa itzela antolatzea, ez da? Txiribiton, improvisazion! Zapi zure! Batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Zapi zuri honekin jolasten gera.
bailazo aldrebesena, mirrik irtena. Barreta izekarako bat dukemena. Zoro txikita biurri, horrelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, buillanka elkarri. Zapizuri honekin jolasten gera. Horain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, txapizuria atzera. Zapizuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun bidak apurtu. Buxuxena nahi bat dugu berako kertu. Inongo garrasirik ez du, guztiak lokatzen ditu. Inort nahi badu aspertu, txirririk deitu. Zapizuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, txapizuria atzera. Zapizuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko. Mirrita txiribiton mundu munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor ez daspertuko. Zapizuri honekin jolasten gera. Orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera. Zapizuri honekin jolasten gera.